Euskaraldia bertan da. 11 gehi 15, 26. Euskararen eguna da abenduaren 3a, Euskararen eguna da abenduaren 4a. Eta euskarak 365 egun izan ditzan ari gara, milaka lagun, pertsonala bezain kolektiboa den, kolektiboa bezain pertsonala den ariketa egiten. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Ekinez aldatzen dira ohiturak. Hizkuntzari eutsiz apurtzen ditugu inertziak. Euskara jasoz zabaltzen dizkiogu ateak hizkuntzari. 11 eta 15, 26. 2 urteko epean, masiboki eta Euskal Herri osoan 26 egunez egin dugu ariketa. Eta gehiago beharko ditugu bai, euskararen maratoia luzea baita. Entrenamendu asko eta jarraituak behar dituen maratoia. Praktika orok behar du bere ikasketa, partida orok behar du bere beroketa. 19. Zenbakizko abizena duen gaitz gaizto batek kolpatu gaitu guztiok. Ikasi dugu harremanak ez direla soilik aurrez aurre gertatzen, makinekin ere aspaldi komunikatzen ginela. Etxean eta etxetik ere hizkuntza barreiatzen dugula. Baieztatu dugu etorkizuneko ahobizi eta belarriprest askok kalea, aisialdia, inguru bat nahi eta behar dituela euskara bizi ahal izateko. Ikusi dugu ilusioz osatutako hainbat arigunek ezin izan duela normaltasunez aritu. Gogoan izan ditugu ateak ezin zabaldu egon diren taberna, denda, dantza edo musika taldeak eta beste hainbeste. Zorretan gaude haiekin. Euskaraldi bat zor diegu. Baina era berean, zenbakizko abizena duen birusaren garaian ere bestelakoak ikusi ditugu. Euskararekiko lotura estua duen herri bat dagoela. Zailtasunen aurrean indarrak biderkatzeko gaitasuna duen herri gogoa dugula. Krisialdiari aurre euskaratik egingo dion milaka entitate dagoela. Herriz herri erakunde, gizarte eragile, enpresa eta euskaltzaleak eskutik helduta gauza handiak egin daitezkela. 24 7. Zenbat gara? Galdetu digu Euskaraldiaren abestiak aurten sarri. Eta egoerarik zailenetan ere, milaka lagun hizkuntza ohiturei astindu bat emateko prest agertu da berriro ere. Txapa paparrean, irribarreak ikusten zaila den urtean. Milaka lagun kalean, lanean edo etxean gure inertziei aurre egin eta inguruan aldaketak eragiten. Euskararentzat, guretzat, mundu berriak zabaltzen, espazioak aritzeko gune bihurtzen. Zenbat izango gara? Galdetu dezagun. Biharko, etsiko, datorren asteko euskararen herrian eutsiko al diogu ariketari? Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Euskararentzako irabazitako ariguneak zaintzea, hizkuntza praktiketan inbertitzea baita. Herrietan saretzeko sortutako lantaldeak indartzea, mugimendu euskaltzalea sendotzeko oinarria baita. Gaurtik aurrera ere, gehiago, gehiagorekin, gehiagotan jarraituko dugu inertziak apurtzen. Egunean 24 orduz, astean 7 egunez. Euskarak 365 egun ditu eta. Ahobizi eta belarri prest, ariguneak osatu dituzuen entitateak. Erronka ederra dugu, elkar zainduz, geroa dugu irabazteko!